Munduko bazter guztietatik gatoz. Gutako bakoitzak geure istorio bereziak bizi ditu. Eta hizkuntza asko hitz egiten ditugu. Gure kulturen bihotza gordetzen duten hizkuntza gutxituak. Baina hona hemen alde zirraragarria. Gure belaunaldiak dauka hauek bizirik mantentzeko giltza. Gutako asko egunero ari gara lanean, geure modura, gure hizkuntzak babesteko eta hazteko. Eta horrek lotzen gaitu denok. Gasteizen, Euskal Herrian, hizkuntza gutxituen hiztun gazteen 5. nazioarteko topaketa egingo da. 5 egun, 70 gazte baino gehiago. Hizkuntzaren biziberritzean murgilduko gara. Mundu errealerako trebetasunak ematen dizkiguten tailerretan parte hartuz, elkarrekin proiektu zoragarriak sortuz, eta jakina, zuzeneko musikaz, jarduera dibertigarriez eta askoz ere gehiago gozatuz. Asko gara eta gure ahotsak indartsuak dira. Gurekin bat egiteko prest?